Radio Vitorian zaudete. Zertan, Eusko Ikaskuntzaren mai ingurutan. Hiru gonbidatu ditugu prez, gai honen inguruan hitz egiteko. Mikaela Portilla, Aramaioko andereñoa. Esaten genuen bezala, hiru gonbidatu. Bi, hemen, estudiotan, Radio Vitoriaren estudiotan. Eta beste bat, telefonos. Telefonos dagoena, Jose Mari Vélez de Mendizabal duzue. Jose Mari, dakizuenez, Eusko Ikaskuntzaren gerentea da, eta Aramaiotarra da. Jose Mari, Gabon? Kaixo. Bueno, dakizun bezala, ez daukago denbora asko, eta zure egin beharrak baituzu, eta hemen daude beste bi gonbidatu. Beraz, lehenengo 10 minututan bada ere, zeurekin egongo gara gehien bat. Ezagutu zenun Mikaela Portilla, uste dute, baietz, baina ezagutu zenun Jose Mari Mikaela Portilla Aramaion bizizaten? Ez. Nik Mikaela ezagutu dut, langintzan eta euskalgintzan, aritu delako, eta, zenbait tokitan eta zenbat esparrutan eta zenbat espaziotan topo egin dugulako edo alkarrekin lan egin dugulako, ezta? Baina nik ez nuen zorie izan Aramaion ezauketako ez. Hemen bi lagun daude zeurekin hitz egiteko, dakizuenez bada Emilio Pérez Asensio, Aramaioko abadea. Emilio, Gabon. Gabon ba. Eta bestaldian Jesus Mari Elejalde, Jesus Mari Mikaela Portillaren ikaslea izan zen. Jesus Mari, Gabon. Gabon. Bueno, bi gizon hauek zeintzu dira, Jose Mari, aurkeztu zeu ere bai. Lagunak izateaz gain? Laguna izateaz gain, Emilioren lana, gaur egun zein den, eta Jesus Mari zertan da bilen? Beraiek esan beharko lukete askoz gehiago. Nik lehenik Jesus Mari bera, nik uste dut Jesus Marik hartu zuela bere garaian Aramaioko eskutuez eta historiaz arduratzeko lana, eta inor baino beto egin duela, Nik beti izaten dute Jesus Mari iturri badela, denontzat, guretzat, batez be, gure Ibarreko historia aberatsa, ezagutzeko moduko, ezta? Bitarte eta zubi bat. Emiliori buruz, ere esangoet, oindela 15 bat egun, berarekin oraindik egon nintzera sakristian, luze eta sendo eta sako nitz egiten, ezta? Nik uste dute Emilio zaintzen duela momentu honetan Aramaixo arron bizitza espirituala, ez dela gutxi, ezta? Jesus Marik egin duen moduan urte askotan, baina, oin berari Emilio hori dagokio zen zuzenean, Biak lagunak ditut, uste dut, bereiek esan beharko lukete. Bueno, Mikaela hitzengo dugu biekin, baina Jose Mari, 10 minutu horiek bete baino lehen. Eusko Ikaskuntzak omenaldi bat egin nahi dio Mikaela Portillari, eta beste elkarte batzuek ere euren omenaldiak egingo dituzte. Baina Eusko Ikaskuntzak zergatik omendu nahi du Mikaela Portilla? Eusko Ikaskuntzak zergatik? Eusko Ikaskuntzako bazkide izan zen Mikaela Portilla, nik esango nuke bigarren zikloko lehendabiziko unetik, gure bigarren zikloa kokatzen dugu 1918an, hain zuzen katakunbetatik atera ginenean, Mikaela beti kide eraginkorra izan zen, gertatu zen gure elkartean, oso emaitza eta ekarpen baliotsuak egin zituen, eta horren ondorioz elkarteak berak eman zion egin zion errekonozimentuzko keinu bat egin zion 1987an, izan ere, urte batzu lehenago sortutako Manuel Lekona saria
eman ziolako, ezta? Mikaelari. Errekonozimentu hartan opera omnia bat saristatu nahi da, eta hori egin zuen Eusko Ikaskuntzak Mikaelarekin. Gainera esan behar da, okerrez banau, momentuetan okerrez banau, memoriak edo oroitzapenak txirrizte egiten ez badit, nik uste dut emakume bakarra dela, 83tik gaur egunera arte, saristutako guztien artean, Mikaela bera. Eta orain hilda gero ere, nolabait kokatu nahi du, Mikaelaren irudia bere tokian, eta horregaitik ekin zion menaldi hau antolatzeari. Askotan, baina behin baino gehiagotan, bai, itxegin dut, Mikaela Portillaren anedota bati buruz. Eta nik uste dut anedota horrekin laburtzen da ze ezagupen maila zuen Mikaelak eta nola harrapatzen zituen bere azalpenekin bere entzulegoa. Eta da Aramaiokoa hain zuzen ere. Ez dakit zer den, baina badakit Aramaiotik gartu dagola, Aramaion ez badago ere, baina antza denez han badau ermita moduko bat, eta berak esaten zuenez, eurizaparradak egoten zirenean, ermita horren teiatuaren alde batean erortzen baldin bazan euritxanta, tanta hori joaten zan eta joaten da Kantauri itsasora. Bestaldean, teiatuaren bestaldean erortzen baldin bada berriz Mediterraneora doala. Ez dakit, esaten dit baietz buruarekin elejalde, hori entzun diozu noizbait Mikaelari? Bai, paganek, baina hori da, bat bakarrik ez, bi behintzat bai. Bi? Santigurutza ermita azgeinean, da beste bat San Cristobal ermita, ja antik berantza, amaiozuntze. Bai, hori biak Santiguruz esaten zuen, San Cristobal esaten zuen, gora joeteko etzan gai izan, ze mendimuntan dago. Baina bai, hori askotan esaten zuen, bai. Eta hori bezala, bai, Jose Mari? Aramaioen ez hori gertatzen da Gatzagainen, Gatzagan Bentafrian, gauza bere gertatzen da. Alde batera Mediterrano aldera eta beste batera zedera. Eta hori bezala, lejalde, gauza guztiekin, esan nahi dut, horrela saiatzen zen herriari bere azalpenak eta bere ezagutza maila isladatzen edo... Bai, hortan aparta zen, zerakin adibidez urte asko daran ere maiza izan zen, etzekin euskeraz, guk ez genekin erderaz ondo konpontzen ginen. Hortan artista zen, gauzak adirazteko ume itabar, batetik izate oso bihotz bera eta oso deuna, eta bestetik oso abila zen jendearekin. Da, bere gauzak eta oraindik untzilean da, hainbat urte pasatu dira, baina ondion gogoratzen dituzte, hainbat 62 urte dira, Gonzala. Da, ondion gogoratzen gera. Zu, bat zinean? Bai, behatzi urte ginen gontzenia, berarekin. Lehenengo andereñoa, Nik izan nuen lehenengokoa ez. Baina, beraren zen lehenengo herria izan omen zen ontzilea. Eta, zi komentatzen zen, esaten zen, andereño berri bat dator, erdalduna da, Bueno, guk ez genuen hor problemarik egitez, bestik ez genuen ikusi, garraztea zen, eta beti gertatunak izaten ziren. Arazoa izan zen, nobeta izan zen, behin, hori pasatak gero beste toki baten, ni untzilako ez naiz, untzilianengo, baina, etorri zen Euskaldun Gernikarra, baina etxigun euskera zitzik egiten, erdeaz egiten zuen, lan aginduta zeukalako. Eskolan beti erdeaz. Gero kanpoan, bai egiten genuen buskatu euskeraz, da inoiz, asko genuen ulertzen erdeaz, eta orduan, inoiz hor zertxu euskera zigun, baina oso gutxi eta isilia metzela. Eta Mikaelak berriz, ze jarrera hartu zuen berak etzekin euskaraz, zuek, umetxuek, etxenekiten erbaraz? Begira, nik uste, batetik ez ginen konpontzen, konturatzen ze jarrera hartuko zen, ze umea ginen. Da, ni ari buruz badaki poisa. Zaien ikastoran egoten zala, da, esplikatzen zeuzkun gauza bat, da guk ulertzen ginen oso zer.
adibidez, egin baten jarri, ikasbide bezala jarri zigun, biharko ekarri, zigun, ekarri dezue, 6-8 lerro izango ziren, noeren semeak, ari buruz. Da guretzat ikastea zan, buruz ikastea zan, bestela ez. Daka ez gen ulertzen, zer ikasi genuen. Da nik erun nuen handi burronko gunian, kiston disgustu eraman nuen, ze ardiak egonintzen mendira, da ikasi nituen lerro bi, hirugarrena erdi burdi. Da, nite jaukan bronka, bildurra zunintzen. Eta galdetu zigun da noite, beste niopetekin horren beste. Eta nik baino txarra bestia gondion da, baina ez zigun bronkari botaki, oso ezerako klasietako eta naiztak erdi ulertu egiten genien, oso naizatzen zan, Bai, berak esaten zuen beti benik ari entzun da, behin hasi zala San Jose esposo de la Virgen, eta umiek hori errepikatzeko zailtasuna zituen, eta San Jose en un pozo, eta berak oso ondo ulertzen zuen egoera oso miketza zala, oso berezia, eta horregatik tento handiz jotzen zuen guztietan. Eta gero ez Aramaioan, ez agurain ebezera Gasteiz, ez eguela magisteritza eskolan zebilela, hainbat bidera saltzen ziren ikasleei, urrengo maizu handerenuk izango zirenei, nolako arduraz jokatu egin behar zuten gai hoietan. Umeak direlako eta gauzak ulertzeko batzutan zaitasuna dituzela, eta Aramaixokoak askotan eta askotan aipatzen zituen, zure sasoiko, Jesus Mari, zure sasoiko ikaslea gogoan izan da. Claro, es que urte bete inguru egin zuen, da nik horrek ara jorten horretzen berarekin. Bueno, Jose Mari agurtu baino lehen, zeu Aramaioko azara, hori da, Jesus Mariai Elejalderen oroipenak, txikiak zirela, umetxoak zirela, baina urtea pasala eta Mikaelak ze utzi du Aramaion, ze oroipen ditun bertako jendia, Jose Mari? Hombre, nik uste dut hor daudela pare bat eta batez bezea Jesus Mari bera, nik baino asko sobeto esango lukena, ez? Baina nik uste dute, oroitzapen ederraz gain, nik uste dute gero berak sekulako lana egin duela, ez? Bai bere zera, ikerketa lan guztiekin batera, ez da? Araba osoan egin duen moduan, nik aldortikan esango nuke horrela dela. Nik askotan ipintzen dut, askotan sarritan aipatu dut, Aramaiotik pasatu direla personaje batzuk, azkeneko, iragan mendean pasatu zirela personaje batzuk, nolabait Aramaion edo Aramaiok beraiengan olako zeinu berezi bat utzi zutenak, eta ebietako bat, nik gogoratzen ditut, esate baterako, Odona Praiz bat, eta gogoratzen dut Gerardo López de Gereñu bat, ez da. Odona Praizekin gauza berezi bat gertatu zen, izan ere, bera joan zen nolabait euskara ikastea, gaztea zela, ez. Baina... Goikorrota bazer dira, hain zuzen ere. Bai, goikorrotara, bai. Eta López de Gereñu eta zera, eta Mikaelarekin gertatzen da, biak erdaldunak izanik, ausartu egiten direla ere horra, Ibarrera joaten, garai hartan, dena, edo, gehienok euskaldunak zirenean, zailtasun ikaragarriak izan zituzten, batez be, Gerardo López de Gereñuri ezina iaia gertatu zitzaion, ez, bere ikerketa lanak bertan burutzea izan ere, berak ez zuen menderatzen euskera, eta orduan, zailtasun hori zuen nolabait betako etnografian, antropologian eta sartzeko, ez da. Baina alatabe, Gerardo López de Gereñu engan zeinu berezi bat utzi zuen Aramaiok. Eta nik uste dut Mikaelarengan ere gauza bera gertatu zela, ez? Nik ez dut uste Mikaelak, eta gaina, oso denbora luz, motza edo laburra egin zuen, ez? Ez dut uste aukera izan zuenik behar den moduan Aramaixuar gogoan edo sartzeko. Baina behintzat ikutu egin zuen, ezta? Eta gogo horrek nolabait zipriztindu zuen Mikaela, eta, nik uste dut bizitza guztian mantendu zuela Aramaioarekiko gomuta ederra, gomuta gozua, gomuta beroa, ezta?
Eta hori nik uste dute mantendu behar dugula, Armaitxo Barrok mantendu behar dugula, batez be, ipatu ditudan hiru persona biengan, eta, kasu honetan Mikaela Portillaren kasuan ez. Jose Mari, esker mila, lehenengo minutu hauek gurekin egoteagatik, eta beste bat arte? Gorantzia guztioi, bezarkada bat, agur. Eta jarraitzen dugu, Jesus Mari eta Emiliorekin. Elejale, bakarrik egon zan Mikaela urtebetean Amaian? Bi kurson mazatituta egon zan. Etxueraz etorri zan Mileneoko partian nintzen egon. Etorri zan Gabon ostian 43an, eta egon zan 45an Gabon ostetxo arte. Gezurra, birudi... Nerekin bakarrik egon zan 3 hilabete eta 4 hilabete. Urrila, zera azaroa eta abendua eta urtarrila. Gezurra dirudi horripenak ustea, bakarrik bolada hori anegonda. Ez da zenbat irakasle izan ditugu guztiok urtebete, eta ez gara godatzen zizena zuen, zeitxura zuen, irakasle ona edo txarra zen, berriz Mikaelarena, pensatzen nuen urte gehiago zirala. Baina, bera egon zan maistra. Eta umiek ondo hartu egin zituen, bera gaztea, emakume argia, gaitasun handikuak, eta arrastu honei hauen alde hortatik, baina bestetik etxe batetan bizi izan zen. Eta etxe hartan haren adineko semialabak baziran, eta han etxeko jaunak eta batzutan bere etxeraino etortzen ziren Gasteizeraino. Eta Mikaela Arakuen zan aizta batekin, eta horren bera zan maistra, eta bestia maistra txiki, esaten ziren, bai. Beraz, hor hartu emana eskolakua, auzokua, eta nolabiteko familiar ere bai. Eta gero, historia aldetiko ikasketak direla eta hainbat bider joen eta bueltatu eta horrengoen ere etorri. Eta gero azkenengo lanak, itzelak. Eta horretan hartu eman oso estua izan da urteetan zehar, handik hasita. Gainera, berak zeukan doai bat, jentia urte askotara esagutzeko eta bere bizitzako detaila asko gauratzeko. Adibidez, hil baino 2 urte lehena hori egin zioten amenaldi bat, Gasteizen estat liburuzka bat atera zuen, Antonio Ortiz Urbinak, hartarako eskatu ziguten... Antonio hil egindala ere bai. Bai, espaldi da hori. Eta eskatu ziguten, zebat argazki bat nola lelemoko bere lanpostu izan zen untzila, egin da hori. Deitu nien, nerekin anibili ziren batzuei, 44 urtean. Eta gertatu ginean, nomo 7 bat, antotak izan. Bertakoak, untzilakoak eta gehiago bizkizia Gipuzkoa da. Baina mugan dago, untzila dago Gipuzkoa mugan txabeletatik etorri da. Eta danok ezagetu gendu zen. Ni ezagutzen ninduen. Baina ez batzuk, eta no me digas, eta tú tal. Hori bakarrik ez. ¿Qué fue del pato? ¿Qué como del pato? Nola berak lehenko etorri zanien esan zion etxean paita bat zeukala ez dakiz zer. Danari buruz, adibidez txomin zeriko garaiko txekoa, txamotan bizira, baina urte eta gaztea bada, jaseako teazkura, eta zeuzka, amazulo utza omen zan, beti gona artian gordeta zera Mikaelakin, danari buruz, danak ezagutu zituen, danak. Dezagutu bakarrik ez, bere ikastolan ibilziren denborako zematu, detaile batzuek danantzako zeukan. Eta zergatik utzi zuen Aramaio? Aragi zerak oposizioak egin zituan, da igo egin zuen gora. Bere kautara horika oso behartzua zan, pobrea zan. Eta karrera egiteko behar nahi zuan dirurik etxian, da gero bere kautara ikaskatek egin zituen. Dagan zegoela, mendira juten zan, Asensio mendian benetingura juten zan, Arturiguruak eta ziltasunean irakurtzen da ikasten, pozioak egin zituan, da beste uste da guraina, torrezal ez da? Bai, Arameion interinan egon zan, bertako maistrak ezin dauen, eta orduan Aragoen zan, baina interino, behin-behineko asuntu egin bete zuenean, agurainera
eta antxaila bai lanpostu, eta gero Gasteizera berehala, agurainen 3 urte emango zituen, altuen ez, baina gero Gasteizera etorri zan, lanpostu dijo. Gainera, Gasteiz eta Aramaioen artean, dago hau, gaur egun, eta ez dakit, hor, Jesus Mari, gu baino askoz gehiago daki, baina harremanik egon alda, benetako harremana. Esan nahi dut, Mikaela nolabaiteko zubia egiten du Gasteiz eta Aramaioen artean, salbuespena da. Mikaela izan da, Mikaela. Baina dago harremanik. Bestela, harremana badago, baina ezerake harregan ofizialak eta oin gehiago. Errestazio gehiago talako tortzeko, eta oin urrutago, urbilago dago, baina gure bizimuro dena... Gasteizera tortzeko zertzen duzu, Krutzeta ala Arlaban, arrasatetik. Krutzeta. Eldurra baldin badago, balta ingo dago, minezlea Krutzeta, asko zurrago dago, baina guke ondion uste Emilio dago, baina esango da bela gure hizkuntza normalian da legutiotik onontza Arabara noia. Eta legutio daño? Aramaio. Hori Bizkaia izan zan. 1989 arte. Bizkaia izan zan hori. Legutio barne. Bai, legutiotik 2 kilometro inguru dira Aramaioko mugara. Eta handik Bizkaia izan zan hori. Eta konterria, lehenko jagurrea, konterria, eta hor ondion hori sartuta dago. Ondion Bizkiko furua daukagu Aramaion, eta hoi geure hizkuntza normalian kanpoan baldin bagaude, zango Aramaioa goaz. Eta Aramaion bederatzi usur daude. Ez dugu zango noia ez txan egunea Ibarrara ez Aramaioa. Baiara bat Aramaioa. Da Aramaion bagaude eta onuntza barajatuz arabalderutz, arabadanik ez, gungi esan dut. Baina hori ez da Aramaixu harren privilegioa. Zui aldekuekera, batzutan, araba. Hori nola baite sasoi batetan arabazan lautada ingurua. Hori jende askoren pentsamentuetan eta izkeran gaur be holako esaten da beti be. Horre ez dago, iziliteke hori, baina hori bakarrik ez da. Adibidez, Aramaioko legetan agertzen da, Bizkaiko legari jarraituz, furari jarraituz, egurra emateko, bat iman behar bazioen, mugatik kanpora atzeratzen zuten. Eta salerozketa kontuetan, iriak, ganadak erosten zituztenean, adibidez eskoriatzan, eta tratuak egiten Arabako partea, duestadez egun, beti muan jokatzen zauen, Arabada ez da hor zeuden lege batzuek ezberdinak Gipuzkoan eta Araban, da Bizkaian da, hortik dator gutxi asko. Eta, Arabarra zarete? Aramaixo harrak. Pentsau besto egiten guko ezerik besti garenik, osea, Aramaixo harra lehengo. Da gero, kaldezko, Arabarrak estatu. Mira, Aramaixo harrak, klaro. Horretan ez dugu bat ere arazorik, gainera aspalditik eta gaizkik tratatuak ez. Inoiz ez dugu esaten ez Giputxek eta ez Bizkaitarra garenik. Hori ez. Aramaixo harrak. Da gero, bigarren, Arabarra, klaro. Pero para bai. Bueno, desde luego, Aramaio, bere garaian, Arabako biltzar nagusietan adibidez, Aramaioz hitz egiten zan. Esaten zuen, Unidad Alavesa alderdiak Aramaio zala salbuespen bakarra Araba eta Euskara lotzeko. Iritsi bat zan. Ez da egia hori. Arabako beste alde batzutan ere Euskara egiten baita, eta Euskara ez baita galdu. Bueno, baina jarraituko dugu Mikaela Portillarekin. Orduan, handik aurrera, gurainera joan, eta ze harremana izan zuen Aramaiorekin. Lagunak, ikerketak, ala beste harreman batzuk ziren Aramaiorekin Mikaelarenak. Bueno, nik esango dizut, berarekin lehengoko, untzilatik lehengoko hartzea izan zen, nik asketak egiten harintzera Gasteizko seminarioan, lekurrituen 22 urte, hile moztzailean nintzen seminarioan, eta egun baten, berari lagundu zionak, hori Kadiziara gonzan hemen oposizio batzuetako lagundu zionak Jose Zuntzunegi jaunak hilzan, xakoan. Arek esan zidan, jajungo nintzen egia moztuten, da gaina esan zidan, ponme guapo, que voy a merendar con una señorita.
da esan garai hontan, da, esan, pues sí, una chica de mucho mérito, eta bestia, eta antzako tontzakua, hija de los sacristán de San Pedro. No me están hablando usted de Micaela Portilla. ¿La conocéis? Fue mi maestra, que has invitado a la merienda. Dorduntxe, ikusi nuen eguntziatik urrengoz. Da, hoitzen eginia, jonintzen mani, ea sotanak egin da, ea gizon egin da, jonintzen da. Bestiak esan ze, bueno, hoy vengo con guardaespadas porque este mozo dice que fue alumno tuyo. Dice, no me digas, Jesús Mari. Eta zita, eta igarota zauden, nire urtetik, 23, bat urte dauden. Da, zagutu ninduen, da gero, akaune, Aramaio urtasko genitut. Eta bere liburua dela, testirala, eta Aramaiok ipuñak, eta gora berak, eta kondaira, eta hori, eta bar, lehengo bere tesisa egiteko ebili izan Aramaio sartu. Nire orduan, berarek nintzari bile. Autores y Casas Fuertes de Álava, tesisa egiteko liburu hori, Aramaioko Sastinako artxibua, Sabin Salaberrik, eta aterazioeten, eta ikertu zuen berak, liburu hori egiteko. Eta, porto zituen gauza asko. Ez zuen berak sakondo zuen undia zuen aztertzeko gairik eukin. Ikusi nuen hori genu liburu egitu orduen, ikusi nuen gai asko bat zuen denborarik eukin, baina bai, ez zuen, pentsate lotura ez zuen apuertu. Eta gero, este liburua direla eta oso lagunak izan gara, hango ikerketatanak egiten, eta eskotan etortzen zan, lagun asko zeukan, etortzen zen konferentziak ematen, erobestiak ematen, da oso gustora gainera. Eskursioak egiten da. Eta bere ikasleekin, ez bakarrik arrakena familikuekin, eta Zuñago Petra eta bestelakuekin, hartu eman benetakoa, eta hainbat bider elkartu izan dire momentu ezberdinetan, beraz, harreman afektiboa beti izan da, segurazko Arabako beste eta hainbeste lekutan antzerako izango zen, Oso emakume maitagarria, baina Aramaio benetan esaten dizuet, bai, oso ez dakit harreman handia dauka Arabako leku guztiekin, ez da, baina egia da, bitxia da Aramaiorekin duen lotura berezia. Azkirako maitasun hori, ez da, eskola, eta bera, azken momentura arte, maistra sentitu egin zen, bere burua maistratzat ikusten zauen. Eta Aramaixoko katalogo... Adibidez, Arabara Herriosan, ez da, beste hitz egiten Mikaelari buruz. Baina, momentu hartan, lehenengo volumen hartan, apenas parte hartu egin zuen, Don Emilio Encizok, bai irizpideak eskatu egin zizkion, eta olako hartu manak, baina berak lana, lehenengo Herriosan, eta apenas egin zuen. Gogoz egingo zituen gero, baina. Eta urriak 8 beteko da, urte horrona hil egin zala Micaela Portilla. Gogoratzen gara, asteburu bat izan zala, orain dela urte bete, eta nola jaso genuen berria. Ez dakit, egia da, Gasteiz adibidez, herri handi badala, eta beti baten batek hitz egiten dula gaizki, edo zini buruz, ez da? Baina nik ez diot inori ezer txarra entzun, eta hori kazetari batentzako oso zaila da, normalean kazetariei baten batek beti esaten digu zeo zer txarra lagun, edo zein laguni buruz, baina Mikaelari buruz ez du inork gaizki hitz egiten, eta hori argi dago. Egingo dio Aramaio herria komenaldi bat Mikaelari? Bai, egingo dio. Eta Mikaelari buruz inork ez dizu ezertxore gaizki esango, berak ere, bere bizitza guztian, inori buruz gaizki zaka ibili etzalako. Sekula ere ez, itzuen olako itzerritxon bat ere esan, baten kontra, naiz eta jakituri eta argitasun handiko izan, eta gauza da baino geixo jakin. Baina guztiek gordian ere bazekin. Eta suposatzen du, bera bezalako aditu batek entzun behar izaten zitula aztokeriak, ez? Besteek hitz egiten genuenean, edo hitz egiten dugunean, berak dakizkien gauzei buruz, baina eta beste aditu batzuek, deala hitz egiten dizute beste aditu batzu buruz, esan horrek ez daki ezer, ez da? Arlo horretan ere, adituen arloan, kritikak izaten dira. Eta ze omenaldi mota izango da Mikaelarena? Bueno, bere heriotza izan zela eta Jesus Marik
egun hartan bertan goizien deitu egin zidan Untzilako festetan gengo zelako. Untzilako jaia dira? Bai, hori Errosarioko 10 festa. Urriak 8. Bai, Errosarioko 7an da, eta orduan inguru horretan egiten ditu, eta antxak egingo zela, jendie bildu egingo zela, eta jakitun egon egiten zet denok, eta haren alde otoitza egiteko, ez da. Eta horrela, momentu hartan bertan, ja, mesetan, aitatu egin genuen, otoitza egin genuen, kantatu, eta oroimen posgarri hori antxe bertan sortu egin zen. Eta gero, mesa ostean, berreketan gengo zela, pentsatu egin genuen, Mikaelari, zeo zer egiteak, mereziko leuke. Eta momentu hartan auzo alkateak, soziedadekuok, eta pentsatu egin, zeo zer asmatu imikugu urren urterako. Eta asmatu egin dugu. Eta gauza simplia izango da. Lehenengo, festetan izango delako, eta aurten lehenengo urte hurrena izango delako, lehenengo mesa. Bera, fede duen handia zan, eta mesa egingo dugu, Aramaixoko koruta dana parte hartzen dutela udaletxekuek ere, posik eta eta euros bultzatu egin dute guzti hau. Gero horren atzetik izango da, haren bizitaren goreipamen bat, laburra ezin bestez, jende askok eta askok, gauza asko handiak eta esan dituzte bari buruz, eta azkenik, plakatxo bat ipiniko zau. Eta plaka horretan ipiniko dugu, da Mikaela, Portilla, eta Untzilako maistra kutxuna, historialari argia, eta Andre gogoangarria. Guretzat, horretan labur bildu egiten dalako, bere maisu lanak, edo maistra lanak, eta bestelako gora bera guztioiek. Eta hori apalik, eta gero... Elizatik gertu, Untzilako Elizatik gertu, izango da plakatxori, ala... Bai. Eskola eta Eliza elkarren segidan daz. Plaza moduko bat egiten dute. Bai. Ordan altxa. Bueno, hori harenko beraren eskola, bera klaseak mazituen eskola, gaur txoko bada. Soziedadea, esan dula... Herriaren txoko bada, auzoaren txoko bada. Bueno, danak ez dira, baina da, kanpo darra batzuk bain txoko bada. Dara maioko txokorik onena, Eta... Hori abadea jakingo du. Bueno... Honena den, ala beste oso batzuetan hobeak dauden. Ona da, oso ona. Oso ona da. Eta han bertan jarri behar da, ezta? Hori plaka hori. Bai. Oso Lespean bertan ipiniko dugula. Lespean. Bai, hobet ikusten delako. Hori izan zan lehen bigarren abatetxea. Ze Untzila nahizta oso txikia izan. Garai baten nahiko, gari ere gatoaztan nahiko goiti izan da, goten zian abare terdi. Terdi? Abare terdi. Pollo y medio. Pollo zamak, baztek bihazpan jornala bihazpan da, horrez elkan bate terdi. Eta gehien batean mantoki berea bizitzen ziren, edoan baserri etxeetan, gure da nian, baina helduza momentu bat, etziran konpontzen, da egin zituen zen beste abatetxe bat. Da, patalde baten dago, doi bestea bestalea. Da, beste bigarren noi, eskola izan zen, baina eriko txoko da. Bueno, horrelako omenaldi txikiak dira, presiatuenak, zurazki, ez da? Gazteizek ere beriak egin ditu eta egin beharko ditu aurrerantzian ere, Mikaleren lana izugarria baita. Ez dakit, beste anedota bat kontatzearen, nik egia esan ez ditut asko Emilio Jesus Mari, baina beste bat bai, berarekin hitz egiten telefonoz, nik ez nuen aukerarik izan berari adibidez elkarrizketa bat egiteko. Eta ja milaka elkarrizketa egin ditut, ezta? Saiatu nintzen hiruz palau aldiz elkarrizketatzen. Baina berak beti esaten zidan gauza bera. Itxuin pizkat, orain ezin dut. Errepasatzen ari naiz azkenengo liburua eta lan asko daukat, egunez egun errepasatzen ditut, ez dakit zenbat orrialde eta martxa ezin dute apurtu. Beraz, barkatuko didazu, baina deitu hemendik 3 hilabetera, uste dudalako bukatua izango dala lana. Deitzen zenion 3 hilabete barru agendan apuntaturik, eta erantzuna berdina zen. Eta zuk sinesten zenun, esan nahi dut, beste lagun batzuei horrelako itxakiak jartzen dituztenean bazaten dezu.
gezurretan ari da. Baina ez, Mikaelen kasuan ikusten zenun, egia esaten ari zala. Etxukala denborarik elkarrizketa egiteko. Ziurazkiera berak ere basekin denbora bukatzen ari zala eta lan asko zuela tartian, eta elkarrizketak azkenengo urtetan oso gutxi eman zituen. Uste dut azkenengo ez elkarrizketa, baina azkenengo itzaldia, justu azkenengoa, baina azkenetarikoa bai Aramaion bertan eskaini zigula. Irailaren 8an, 2001 urtean, katalogoa zalata, aurkeztu egin zuten lehenengo Gasteizen, eta gero Aramaiora. Eta han guk kulturetxe berria geukan, ederra, eta motibo ezin edarragoa. Eta Mikaelak eman euskun itzaldia, undiala izan zen. Ondo prestatua, buruz osoik, baina diapositibaz eta lagunduta. Beretan gogoan garria izan zen, txaloak jaso egin zituen, kulturetxea bete inja. Baina guztiz beteta izan zen, eta, ikaragarria izan zen, arek emandako itzaldiago oso gogoan hartzekoa. Berrirore Aramoixon olako itzalirik ez da izan, Bitxia da. Langile amorratua zen. Eta gero zen, erdeazatun una perfekzionista. Arek lanak gure izaten zuen amaitu eta utzi, baina azken goz, eta buelta, aberri jarri ditu, bestia jarri dut da. Osa zen de karo. Gero, getatu zitzaion azkenengo oine sortziga da, 6. liburu atrasanean. Uste 7. atrasanean, uste zuen, arekin amaitu behar zitura danak. Baina, auki zuen ebaluzio bat Mikaelak bera azken urteetan liburu egitere buruz. Horreitzen naiz, 1981 urtean etorrezan lehenengoko lana egiten gero gen behar zuen liburuari buruz. Eta asko hauka lesbian geundela, ni agarra joten hasi nintzen. Esto da, yo creo que esto es del siglo pasado. Cállate. Ahora de Malekin Sosa, tu corto nahi nuen da, cállate, que me estás dando bolota. Es que nian Sansom da, momento de atención, no me gusta nada esto. Pues, ¿qué le pasa? Es que soy un simple periodista, un notario que sigue levantando acto, que no me gusta nada eso. Da, alatu zuen eskalen guruetan. Berak, beste liburuetan ez zeukan agertzen da hor, adibidez, zergaitik dago San Julian bat Gantzagan. Zergaitik daude, Aramaion ermita zahara, San Tirso, San Crispin, bizikotik agundik, eta orduan, berak nahi zuan, eta azken guruetan sartu du, zeikarketa bat, etnografiai, historiari buruz da abar. Ez bakarrik elitzak handu, baina zergaiti dut honek hemen. Ze kultura segon, ze bide segon. Da horrek luzetu zuen asko bere lana. Asko. Orduan, berak amaitzeko, landan amaitzeko pentsautu zeukan liburu hortan bakarrik sartu zen ordoinakoa. Da gero, bestean dena egin behar zuen. Da Aramaio sartu zuen, eta gero honek urpean daude beste herri batzu, es que no las vamos a dejar a los pobres, todavía que no tienen iglesia, bazeukan historia, sartu zuen horreipe, da, ondoko liburuzka egin zuen, liburutzarra, da, ondion beste bireko lan zuen. Baina, da, ja askoz lan orokorra da egin zuelako azken urteetan. Lehenengo urtetatik Don Emilio Encizok hasitako lanak, horiek ontzate jo, baina aldi berean joen ziren hobitzen, irizpideak argitzen, eta gero gauzak gehitzen, planuak. Momentu batetan, lehenengo liburutan ez zegoen plan horik, gero planuek, bai. Gero irudiak hasieran baziren, gero irudi gehiago txikiagoak, aukeratuagoak, historiaren sarrerak onak, gero hobi hauek, gero artxibuetan lan handiago egin zan, eta gero batzuk ibili ziren, erbien, letze, Jesus Mari, kasu, Aramaioko historiari buruz, liburu potolo, ondo zendua egin zuen, eta ja detaila asko eman zituen. Orduan, Jesus Mari gila Aramaiori buruz berroa iterakoan, listoia nahiko altu ipini hauen. Mikaelak horren azpitik ezin joan. Orduan, gainditu egin zuen, gainditu ez da, baina Mikaelak
gainetikuentzat hori izan du txarra. Listoia goian ipini dauela. Horren maila horretatik bera dabilenak gaizki geldituko da. Horretan bikaina izan da. Eta Garamei hori buruz egin dituen lanak nik egunero erabiltzen ditut. Eta horregatik badakit nolako lana dauen eginda. Ermitak urtero errepasatu egiten ditu danak, festak direla eta parrokiak, santu, erretabluak, eta niretzat ezinbesteko lantresna da, eta dakit nolakoa den. Sermoietan gero nolabait etekin ateratzen diezu. Bai, dudia ipez. Dena argituta dago, nun, zer, ze fetatan, ze estilotan, ze arazotan, hau zergatik hemen eta ez lehenago, ze penuria ekonomikoak izan diren. Batzutan, Mikaelak tartekatu egiten ditu bere filosofia, bere eskerronak, eta baita bere pentsamendu sakonak. Eta hemen etxiek erre egin ziren. Nolako gizon emakume krudelak, sasoiartakoak, errugaben hogi ere, tartean jarrita gauza guztiak egin zituztenean. Bereziki, horiek bere prologuetan, liburuetako intzaurretan, hor agertzen da, nolabaiteko bere filosofia, berak maite zituen gauzak. Bihotzona, eskerrona, lanizila, iraunkorra, guzti horiek maite egin zituen izugarri, eta gero igertzen da belelanak bide horretatik joen direla. Liburu bakoitzean, 5, 6, 7, 8 urte eman ditu. Plana, hasierako plana zan, katalogo osoak 7 tomotan ataratzea, eta horrik izango zituen. 9. idatzi eta utzi ditu, da ondion. Eta ondion, geldiketan dire beste 2, 3, 4. Posa hundiz, beste batzuk ere ikerle berriak badatozelako, eta bai, berak ikusten ditu ez da historia bokazio dunak, eta baina lan itzela. Horregatik, homenajea, bai, eta geixo. Zeu ere bai, Jesus Mari, zure lanak egin dituzu, Aramaioren inguruan. Bueno, urte asko nego nintzen nahin da, Emilio da ni, euskerari lotua gaude txikitan nik. Ni txikiagotati, baina gure lana, guztiz baldintzatu izan da, gure euskeragatik. Ni, bat egin da, tokira bagatera joteko, bi irutera joteko nagla, hola eta agunitzen, euskera eldunik itzeko lako. Ziurtik egin da, maieketara junitzen. Baina hori Gasteizko apaiztegiaren menpean zaudetelako. Gero etorren nintzen handiko oporretan, da gero 28 urte egin dituen, Aramaion beterako junda. Euskalten egitzeko. Hori torrezen ara euskera ikasten, noin hori dagoen. Emilio nongoa da? Ni Orduñakuenok. Orduñakua. Jaiotzez Soriakue, baina Orduñan ibili izan dozumetan, eta gero Gasteizko seminaritara, aspaldi honetan, Gute biok, boi, Aramaion eta. Ta nego nintzen nien, demo jori buruz bertakoa izan nintzen da denborek binuen. Bueno, denbora, nik geldioten ez dakit bat. 10 urte fabrikan bibili nintzen. Fagorren. Baina denbora izan dut, Apaiza izan da? Bai, bertan egola. Da denbora izan dut, 15 ermita konpontu dituguan, 30 garai batean, goina 15 daude, konpontu da 15, Libuzkoa diguzio egarri duela, Libuzkoa bat atea nuen, lehenengoko atea nuen ermita Liburuz, agortu zen ezegira. Eta gero zera Eliza Mordoa konpontu gituen, okurru zitzetan, zeiko 5 urte bete behar zirela Arabaioko elkargo ekine anaidiekin, kuadrillakin elkargoa egin zuela, eta orduan egin nuen Aramaioko kondaira egin. Euskeraz erdeaz bitera egiteko asmoa neukan, baina erdeaz bakarrik egitu zan, zetzegola presupusturik eta erdeaz gelditu zan bakarrik. Eta galdetzen zizun, Mikaelak, jakinda zeuk ere, historia lanetan aritu azarela, galdetzen zizun, edo nola zen, Mikaela? Bueno, bere zera zan, yo tengo que entrar con los ojos vírgenes. Lehengo irakurri zuen gero, baina así zan, ditxura berak izan zidan ez da, no, es que me coge, lo tengo que dejar, me coge, pero tengo que ir, eta gero, behalara egiten zuen, eta gero, bestela kondizionatu egiten zuela, liburuak eta ez, gero.
Eta dokumentuak bazparan berriro ikusten zituen. Baita. Zuk aitatu zitaren bat, bazparan berak ere, zita berera joan zen, legafo berrera, protokolo bera aztertuko zuen berriro. Bai, hori nik uste dute hori azerak investigadoria danok gutxi asko egiten dugula, ze beharrezkoa da askotan nola hartzen ibilizeran, hartzen duzu ondoro txartu dokumentua, eta bano, izatzeko egin bat, baina hortan zan aparta, Eta nola salbatzen zuen euskara, adibidez? Horretarako baten bati galdetu beharko zion, ez? Dokumentotan edo hormetan euskaraz baldin bazagozo zer, bueno, bai, baina berak bazekien bastante euskera ulertzen da bolare idatzita, Latin da euskera eta beste ingurukoak. Hortan bazekien buskat. Behintzat irakurtzeko. Ba, irakurri eta jaketeko nudino azoian. Toponimia. Ez zuen okerrik. Berak pintzen firmatzen zagoenean Zabalate. Portilla hori odona praizek eta Zabalate. Baina gainetiko guztiak ulertzen zituen. Toponimia arameixo oso aberatza. Baina araba osoan. Araba osoan toponimiarekin topo egin zuen barra. Eta horren euskaltzaleak izan ditu oso lagun beti. Eta euskaldunak. Beti oso lagun, Don Manuel Ekona. Haren lanak ere aipatu egiten zituen. Berari eman zioten Manuel Ekonaren premisue. Berak ere Don Manueli bere aipameniko zuenak emanez. Ba, txiko dugu hemen. Hau bai dala, ez dakit polita itzaitia Ibarra, Aramaio, Mikaelari buruz eta herri eta ditoren arteko harremana hitz egiteko. Are gehiago, hemen bilekuko, harreman horren bilekuko izan ditugu. Emilio Pérez Asensio, Aramaioko abadea, egun, eta Jesus Mari Elejalde, Mikaela Portillaren ikaslea. Beraz, biei, Emilio, Jesus Mari, mi esker gurekin egoteagatik, eta egongo gara, arretaz, jakinez, omenaldi txiki hori egingo diozula Mikaela Portillari. Biei, esker mila. Eskerra Eta zuei badakizue, datorren asteburuan hemen egongo gara berriz Eusko Ikaskuntzaren bai ingurutan beste gai batekin. Bukatzeko gogoratuko dugu gauzatxo bat. Mikaela Portilla Eusko Ikaskuntzaren bazkide izan zen hasiera-hasieratik eta 1987an euskal kulturarekin izandako konpromisoa eskertzeko Manuel Lekona saria eman genion Mikaelari. Portillaren gizatasunak aztarna sakona utzi du proiektuak, itxaropenak partekatu zituzten edo haren adiskide izateko zoria izan genuen guztiongan. Hori dela eta Eusko Ikaskuntzak beste omenaldi bat antolatuko dio ere datorren urtean. Izango da, datorren urteko otsailean. Horren inguruan detaile gehiago emango dizkizuegu. Beraz, datorren asteburu arte, aio!